izan zaitez bazkide. Bestelako aisialdi baterako prest bazaude, hau da zure lekua. Kirikiño 1984tik auzolanean dabil. Laudio eta inguruetan askotariko aisialdi eskaintzak sortuz, euskaratik eta euskaraz. Bazkide izanez, proiektua babestuko duzu bieratan. Komunitate handiago bat sortuz eta baita ekarpen ekonomiko baten bidez ere. Kirikiñoko bazkideek honako onura hauek dituzte. Lehena eta garrantzitsuena, komunitate eder baten parte izatea. Bigarrenik, antolatzen ditugun ekitaldi guztien informazioa zure telefonoan sinatzeko postontzean jasoko duzu. Kirikiñoko antolatutako jardueretan parte hartzeko lehentasuna eta deskontuak. Hilabeteko Kirikiñoren agenda eskoletara eramatea bultzatuko duzu. Eta honek, saria izan behar zuen. Zozketa bereziak eta bazkide oparia urtero. Hau guztia 20 euroko ekarpena eginez urtean. Zer, animatuko zara? Denon artean baiet 100 bazkide izan. Bakarrik ezin da lagunekin bai.